Kaixo, Leire Etxeberria naiz, ingenieritza biomedikoa ikasi nun Teknunen eta 6 urte daramatzat Leartikerren lanean. Eta animalen astigarrega naiz, ingenieritza biomedikoa ikasi nun baita Mondragon Unibertsitatean eta 2 urte daramatzat Leartikerren. Biok mikrofluidika ikerketa lerroko ikerlaria gea eta ikerketa lerro honetan osasun digitalaren erronkari erantzuten saiatzen gea. Osasun pertsonalizatutara bideratutako sistemak garatuz. Bereziki, arlo honetako 2 azpierronketan zentratzen da gure ikerlana. Alde batetik, point of care gailu mediko adimendunen inguruan ikertzen dugu, pazienteengandik hurbil eta erantzun azkar bat eman ahal izateko proba diagnostikoak garatuz. Kasu honetan, erronka hau aurrera eramateko Elkartek programak lagundurik odoleko antibiotikoen mailaren monitorizazio azkarra lortzeko gailu optofluidiko bat garatzea helburu den proiektuan parte hartzen dugu. Euskal Herriko Unibertsitatea eta Bioarabarekin elkarlanean gailu mikrofluidikoaren diseinu eta fabrikazioan lanean ari gara. Pazienteetan probatuko diren prototipo funtzional batzuk sortzen. Proiektu honen helburu nagusia eraginkortasun terapeutiko eza eta heriotza tasa altuak saihesteko antibiotikoen jarraipen azkarra ahalbidetzea da, gailu mediko adimendun bat erabiliz. Bestalde, bigarren azpierronkaren barruan, gure ikerketa erabaki klinikoak hartzen lagunduko duen sistemen garapenera dago bideratuta. Honen adibide da, gaur egun lantzen ari garen tumoreen aurkako terapia pertsonalizatuetarako erabilgarria izan daitekeen tresna. Metastasiak minbiziakin erlazionatutako heriotzen 80 inguru eragiten du. Beraz, inpaktu handia du gure gizartean. Honi aurre egiteko, bularreko minbizirako tratamenduen azterketa egiteko organo-on-a-chip gailu bat lantzen ari gara. Mota honetako gailuak organo bakoitzaren ezaugarri espezifikoak simulatzeko gai dira, eta gure kasuan bularreko mikroingurune metastasikoa simulatzea dugu helburu.